Ukrainako herritarrari laguntzeko kanpainia egingo da Lekitxon. Asteburuan, donazioak gehitzeko puntu bat ipiniko da udaletxe aurrean. Lekitxoko kiroldegiko abonatuak beste herri batzutako kirol instalazioak erabiltzeko aukeria dauke. Hainbat film eta solasaldi antolatuko dira asteburu honetan. Ukrainako herri eta hiri asko Errusizar tropen setizua jasaten dagoz. Errusizako presidentiak agindutako operazio militar honen ondorioz, Ukraina eta bertako herritarren egoeria dramatikoa da. Janari eta urik barik dagoz eta argindarra be kendu egin dotzie. Kanpainako ospitaliak edota botikak behar dabez, baina gatxada hori guztiza bertara arte helaraztia. Hori dalata laguntzarik eraginkorrena diru donazioak dira. Bertakuen biharritxanetarako gauzak eskuratzeko erabiliko dirazen diru laguntzak. Modu horretan, etxe bizitza hutsak badaukaguz, Eusko Jaurlaritzaren eskura ipini aldoguz, bertora etorri aldirazen errefuxiatu Ukrainarrei aterpia emoteko. Erakutsi daigun, Lekitxon laguntzeko prest gagozela. А папу оставили в Киеве. И папа будет продавать что-то, будет помогать нашим героям, нашим войскам. Egun batetik bestera dana aldatu da. Gerra baten erdizan zagozenian, iluntasuna eta ikaria dira nagusi. Urik barik eta janaririk barik, gatxada esperantzia mantentzia. Diru donazioak dira laguntza honena eta eraginkorrena. Zeure laguntzia bihar dugu. Ukrainak 54 milioi biztanle daukoz, eta oinarrizko zerbitzu eta produkturik barik gelditzen dagoz hainbat herritan. Egoera horren aurrian, laguntzia eskaintzeko aukeria eta erantzukizuna be badaukagu. Egunero, albistegizetan ikusten dugun moduan, milaka dira bertatik inguruko herrialde mugakidietara iesi doia zen herritarrak, soinean, soinekuak eta euren ondasunak atzian itxitxa. Geure esku be badago laguntzia eskaintzia, eta udaletik berton batzen dana, gurutze gorriza eta Karitasen bidez bideratuko da Ukrainarrari laguntzia emoteko. Diru donazioak eitxia errasteko, zapatu eta domeka honetan, postu bat ipiniko da udaletxe aurrian, goizeko 11:00 eguerdiko ordubizetara bitxartian. Bertan, geure ekarpena einalko dugu modu errezian. Gainera, astelenetik barikura, udaletxeko harreran be, zeuen donazioak eitzeko aukeri aukiko dozue. Satoz eta emon laguntzia. Lekitxoko kiroldegiko bazkidia isatiak abantaila handizak emoten ditu. Beste batzuen artean, urteko abonatuak, beste herri batzuetako instalakuntzak erabiltzeko aukeria be badauke. Kirol txartela deitzen dan egitasmoak 60 herritzako kiroldegizak erabiltzeko aukeria emoten dau. Hau lortzeko, Lekitxoko kiroldegiko urte osoko abonatua izan beharko da, eta harreran eskaeria egin. Gainera, mugikorreko aplikazioen bidez, erabilgarri dagozen kirol instalakuntza guztizak ikusi halko doguz. Eta oindik Lekitxoko kiroldegiko bazkide einez pasara,
izena emotera gonbidatzen zaitsugu. Asteburu honetan sinia eukiko dugu protagonista. Bizar, martxuak 11, Bizkaiko kostaldeko emakumien lanari buruzko itsasoan gaitun dokumentala eta solasaldia eukiko doguz doainik ikusgarri zine aretuan arratsaldeko 7:00 aurrera. Zapatuan barriz, Lekitxoko parrokizak Maixabel filmaren proiekzioa eta zineforuma antolatuko ditu. Pelikulia eta gero, solasaldi zabala egingo da. Sarreria doain izango da. Hurrengo astera begira, Lekitxo eta inguruko emakume sortzaile eta ekintzaileen 5. azokia ospatuko da. Bertan, moda eta osagarrizak, larruzko osagarrizak, gaztaia, ogiza, gozogintzak edota bitxizak aurkitu halko dozuez, eta baitza estanpazio tailer bat bebai. Azokia kontzizopian eingo da, martxuaren 20an, domekia 11:00 aurrera. Azkanik, martxuaren 25an, Lorelei taldiaren kontzertu eukiko dugu ikusgarri zine aretuan. Sarrerak salgai zinemasaleak.eus orrialdean zerbait informatika dendan eta lehiatian kontzertuaren aurretik. Bruce Wayne. ¿Perdone? No le molestaría aquí, pero su gente siempre me da largas. The Batman. Krimenaren aurkako borrokaren 2. urtean, Batmanek Gotham Cityko ustelkeria ikertzen du eta nola gidatzen duen bere familiaraino Enigma izeneko hiltzaile bati aurre egiten dion bitartean. Astebururako giro aldakorra. Bizar, ez da baztertzen, ekaitz zaparra da keukitxia. Eguraldia Kitxo elkarteak babestuta. Gaur fronte bat pasada eta goizian euri txikina indau. Arratzaldiak aurrera einala atertzera indau. Bizar goizian, orokorrian euri txikina ingo dau. Arratzaldian zaparrada mardulauak botako ditu eta izan leike lekuren baten trumoi ekaitzak jotia. Temperatura maksimuak nekez gainditzuko dau 15 graduak. Zapatuan, goizaldian, atertzera eingo dau. Gabaz, beste fronte bat helduko da eta euri apur bat itxi aldau. Baina bi frontien artean ostarte zabalak nagusitzuko dira. Gainera, hegoaiziak temperaturen igoeria bultzatuko dau. Domekan, egunaren lehenengo partian eurize egingo dau. Eguerdirako atertu eta zeruan odeitza saretzen zungo da, giro nahiko argiza geratu arte. Temperatura maksimuak desente bajatuko dira. Hurrengo astia eurizagaz eta hotzagaz hasiko badugu be, emoten dau martitzenerako giro lehorra eta epela eukiko dugula. Orain dela 2 urteko irudi honekin agurtzen gara. COVID-19 aurre itxeko etxian geratu ginen eta Lekitxok olako itxuri hartu eban. Geure oroimenian geratuko jakun urtia izango da. Beste barik, asteburuaz gozatu eta hurrengo astera arte.